Iepale aspaldiko zer deu. Kaixo lagun guztiok gari infernu zuekin hementxe. Eta kasu honetan gaude Nuketowneko mapan, edo nik esatu dagoen bezala Nuketown Weibale! Eta kasu honetan superbibentzia moduan gaudenez, beti bezala estrategiak eta nire partidak hasteko erak azalduko dizkizuet. Badakizue mapa honen berezitasuna dela, edariak edo perkak zerutik erortzen direla eta hortxe ikusten dugun moduan hostia. Por cierto, olako batek harrapatzen balin maik, beste mundura. Al otro barrio, con los zombies. Aior. Holaxe, horrenengo perka beti hartzen dut Quick Revive-a. Gainera badakizue lau perkak erortzeko, lau perkak eta pakapantxa beti orden ezberdinetan erortzen direla, alegia ez dela beti orden berdina izaten. Orduan badazpare egin genezakeen failak ekiditeko edo partida are eta luzeago izateko, Quick Revive hartzen dut horrenengoa eta hortxe. Laugarrengo erronda gaude dagoeneko, ala, azaustu jamatzen diteko, eta hoxe, hortxe ja dut Galila eta zein hostiek hori. Bai, autobusien hartzekin arma, nago grabaratzen. Eta hortxe, harin ez pixka bat butera. Eta hau da, erabiltzen dudan aurreneko estrategia titana lortu arte. Etxe horiko bere atzeko baratzean egoten gara pixka bat zombiak errespana egin dezaten eta gero hortxe, alde egiten dugu maparen erdialdera, atean pixka ditxoiten dugu, ikusteko aber norbera torren atzetik, eta bitartez gure bila datozten zombiak akabatzen ditugu hortxe, ikusten dugu zombiak, erritik badatoztela, mantxo baino, beti ere, basetarrabizako erreka, venga, oidek egurra galilak, eta hori da erabiltzen den estrategia. Kasu honetan, 6. erronda bukaeran erori zitzaidan leheno haitu duzuen moduan zentzan, doble tiroa, eta hor tartean Juggernauta erori zait 10. errondan eta ikusten duzen bezala hil egin ninduten, baina tira horregatik dugu Quick Revive eta hementxe. 15. ronda arte, leheno zen dizuen estrategia erabiltzen dut. Jarraian, behin titana lortu ondoren, beste aldeko, alegia, etxe berdeko baratzean gaude, eta hau da erabiltzen duen estrategia. Dugun leku guztia aprobetxatuz, zombiak biltzen ditut, hortxe ikusiko duzuen moduan, duzte hor tartetikan, pixka bat eskibatu, hortxe, eta hori da, beti ere, ze arraro hauek eginez, ze bezalako mota hauek edo sortziko bat, egontxe egin dudan moduan, hori da, oso ondagari, animo gari, oain eskubita, oain eskerreta, oain kontuz hosti bat, oain kurba, baset hosti, eta ez baldin badugu eterarik, terren oso erabiliko du, alegia, baratze oso erabiliko dugu zombiak biltzeko. Eta horrela, 15. errondan, nik adierazten dizu demezela, 15. erronda erabili dut zueri erakusteko, baino, behin titana lortu dugula, aztea daukagu honekin. Egizue, titanak 6 zazpi hosti aurtatzeko aukera ematen dugula, horren berez, estrategia pixka bat errexago bihurtzen zaigu, hola egitea. Eta hortxe, xabe, zombiak etortzen direnean biltzen ditugu, horrela munizioa ez dugu galtzen alperrik edo xautzen, hori duk hitza erabiltzen ari dudan nahi, xautu. Txikito, gazta bezatza, motel, gaztatu! Hoi data, eta hortxe. Lehen esan da moduan, ez berdin badugu pasan, pipa, nortikan, esker, eskubi, hosti bat hartu, beste hosti bat hartu, eta hortxe, nik beti zona hortan akabatzen ditut, albaldin bada, errespawna atzen egiten digute, alegia zona bertan eta nahiko askarra bihurtzen da. Estrategia hau, 15. horretan harinez egiten, baina estrategia hau honek balio dizu 15. 30. eta 515. Hau da, dugun zatirik handiena edo lekurik irikiena iningo estorburik gabe eta lasai antzago egin dezakegu bilketa. 16. horren nora igaro gara dagoeneko eta hementxe jarraitzen dut estrategiarekin ikus dezazuen nola funtzionatzen duen eta argi geratadila egin dezkeren detalle guzti horik, nola ikusten dudan erraspawna nundi datorren, aurretik atzetik eskubitikan, zombiak kontrolatuz, xabe, hortxe. Bueltaka. Sehatzen naiz aldituan zombi guztia biltzen alegia, egizue, olea da bakoitzeko edo agerpen bakoitzeko 24 zombi etortzen direla, eta hortxe 24 zombiek juntatu arte, ahorratzeko, munizioa ahorratzeko era bikaina da, eta hortxe, egurra, Galilarekin eta kasu honetan emetarrekin
pixka bat bugeatuta gelditzen, baina berorta. Maxima, eta munizio maximoarekin. Hemen ikusten duzu bezala pixka bat takikardikoa da estrategia hau. Zombiak alde askotatik etortzen dira, baino behin ikasita trukitoa edo lasaitasunez jolazten ikasen momentuan oso erresa da, failik ez egitea. Hori bai, estrategia hau ikasteko bastante fail egindakoa naiz, kontuan hartu. Makina bat biderril naiz, Troiartzen kulpagatikan, bai, Troiartzen troleadan gatikan. Hortxe, egurra banatu, oen Galilearekin. Aiba, kalabera, hori da. Eta beti ezetan moduan, kalaberak, biderbiak eta kabunak aprotxatze aldera, oso ondo entortzen baitzezkigu. Eta, bestia zein da, ati eta patxe guda. Karpinterore, ez dugu gasko afektatzen. Eta hortxe, fallen bat egiten baldin badugu, nola bizi behar dugun, bere zenduan bezala, inguru guztian musan izalearekin txikizioa egin, alden zombik egina akabatu. Eta kasu honetan nola, ez dugun inolako, ez dugu Granada spam, ez da tximino platillo dunak, erdiko zonara joaten gara, egugunez han zombiak utzi ditugula bilduta, akatu diguen momentura arte, nire bilduta delku, errespawna niko kontrolatu daukagu, eta hemen txer, pixka bat zona, erdialdeko zona erabiltzen dut, ikusteko nundi datozten, denbora eukitzeko pentsatzeko, eta hortzen, beti izaten bezala giroak egin, ni etxekia hori nola atatzen auken, jaso egaldetu, hori nola iteken, sin maz. Esan beharra dago, erabiltzen duen sensibilitatea 13garrengoa dela. Black Ops 2an batetikan 14 dola, eta nik 13 erabiltzen. Baina hori, bakoitzaren jolasteko erarekin bat datorren sensibilitatea erabili behar duen zuek, egia esan, komentatu behar nizuena da, sensibilitateak iroz da altuagoa, ez da egite, errexagoa egiten zait, niri bintzatitza. Eta behin 17. rondan bukaeran, hil gaituen rondan bukaeran gaudela, lase erosten ditugu speedkola, lehen erori dela, hori izan lehen falta zitzaigun perka edaria, eta pakapantxean nahiko diru edukiko dugunez, bi armak mejoratuko ditugu, kasu honetan emetarra, eta, lehiotikan, kampero! Lehiotikan eta, bestate, ostia disuztu bat. Zan bestia, eta, joder, metarra eta, zez nuen beste arma, nago batuko, eta hortxe, eranzten dugu dena. Tiri.